dago surflariei surflariei Kaixo kuadrilla! Kaixo! Ane, itxasoko olatuek eskutitza ekarri dute. Ze ondo abestu zuten atza Martin eta Leirek, Ze ondo abestu zuten. Ea ber, noiz datorren Martin gurera, Kalaskara gomiatuta zaude. Edo Leire, edo biak batera. Bueno, gonbidatuta zaudete. Guzti daude gonbidatuta. Baina, gaur badakizu nor datorren? Naia, gure reportaria. Badakizu nor gehiago. Nor gehiago. Negukai, minutu bat eta joko bat. Gure betiko challenge-a. Eta gonbidatua. Gonbidatua nor dator gaurranea, berre doble. Bengo! Bere diska berria orkestera dator, Belarra deitzen dena. Belarra. Nik ere pentsatu nuen, belarra, baina ez. Itxaso azpian egoten den arrezife bat da, eta marea biziak daudenean, egiten du horrela, olatu handi bat sortzen da, hori da belarra. Eta hau Euskal Kostaldean dago? Bai, Hendaia aldean dago, eta urtean behin bakarrik gertatzen da. Eta esaten omen dute, oso olatu arriskutsua dela. Ziur surflariei arrisku hori sentitzeak adrenalina pizten dira. Seguru, zu bazara arriskuzalea, arriskuzalea ez, baina jarduera arriskutsuak egiteko zalea. Begira, egia esateko, batzutan gauza arriskutsuak egitaren tentazioa sentitzen dut, naiz eta jakin, arriskutsuak dira. Ja, bai, gutxi gora bagin non dizoazen, inoiz pasatu zait, museo batera joan, eta margolanera larregi hurbildu, bagizu goten dela holan marratxo bat, eta ez pasatu, eta ni... A ber, hori ez, baina behin argazkiak ateratzen harrapatu ziraten Arte Ederreko Museoan. Agur, eta zu gainera bazenekien ezin zela hori egin epina, eske... Pentsamendu intrusibo horri batzutan ez egin kasu. Ja, babestu inbargara. Bai, gure burua, mesedez. Bai, egia da, nik askotan bezatzen du, joan gimnasiora, eta gero nire burua esan dut, ez! Pentsamendu intrusiboi, ez ez esan behar zaieta, babestu inbar nahi zan. Zertarako joan gimnasiora, ez da? Jimborrak ikusteko. Zertarako joan, gainera orain nahi gure erreportariaren Egia txanda da. Bera bada, jarduera arriskutsuen zalea. Ausarta da, naia. Ausarta delako, bai, aurrera nahi. Kaixo bikote, bai, nik ere gaurkoan arriskoa edozein tokitan ikusten dut. Hotza, ipurdikoak, laban zorrotz bat... Baina, ez izan esageratua. Lorea, zu patinatzen badakizu? Bueno, pixkat. Erakutsiko diazu? Bai, edo agian zuk niri ikusiko dugu. Bueno, goazen. Ui, daia. Aleuin ere mitiko tren txutxu. Nola? Egongo zango ere, eitea horrela. Eta gero buelta. Buelta manzuk. Eta guretatzezu bat bestean aurretik. Eta gero aurreraka. Eta edo... Txabal, Eta bain ez bare. Bueno, Lorea, ja beretu ezula pixka bat, goazeneko nor aukeratuko zenuke patinatzeko. Bosko edo Ibai? Ze galdera da hori. Oso ona. Egia esan ez bat ez bestea. Vale, eta Kalaskara ekarrita, Anepe edo Aritz? Anepe. Ez deu behar koreografiarik gukin nolegu. Kalaska, zuentzat. Bita hiru. Listo? Bueno. Inoiz baino hobeto eta zaigu. Bai, ez dugulako inoiz egin. Ai, izotz patinajea, ze plan ona gabonetarako, Oso ona, Aritze. Zuk egin duzu inoiz? Noski, urtero egiten dut, baina urtean behin bakarrik. Bai, belarra bezala. Gustatu zai, bai, belarra bezala. Urtean behin, ileapaindegira joaten naiz. Nik biletik behin horrazkerak aldatu beritu, bestela... Uste dut Kalaskan ohartu garela hortaz. Ohartu zarete? Bai. Eta begira, top 3 bat egin dut zure horrazkerekin. Rankin bat egin duzu? Bai. A ber? Begira, 3. postuan jarri dut horrela eia laburra zeneukanean. Horia. 2. horrela ia luzea zeukasunean, baina ja marroia eta holan. Justin Bieber bezala. Eta lehenengo postuan orain bezala. Gustatzen zaizu orain. Nik zure rankin bat ere badutan, ez zu ere atzen ezala gelditu,
Ile horrazkerekin. Gustatzen zait probatzea aldatzea. Beira, 2. postuan dut, zure kiki hoiek, bueno, gaur asko bezalakoa, baina koloretakoak zen euskenak. Bai, tximeletekin horrela pipi. 2. postuan dago beste tximeleta dora boinena, eski ikusten zezkin. Baina lehenengo postuan dago, horrela, zen euskenean 2 moño eta horrela hemen dikoen hori guai zegoen, oso guai dago. Bai. Gainera, divertigarria da aldaketak probatzea ez da. Ez da aldaketa txikiak izan ere, guai dago. Eta ni gainera guztietaz ohartzen naiz, denataz ohartzen naiz, txikietaz ere bai. Eta fijatu zara Nebukairen bideoetan beti katu bat dagoela. Katua dago? Ez zara fijatu, Aritz? Bai, ikusi gaur. Bai? Aritz, ezakat katu bakarra, 2 ditut, Anepek bezala, Mindy eta Momo. Adi, bagoa zela. Gaurko bideojokoa Death's Door da. Akzio-abentura RPG generokoa. Bideojoko hau euskaraz duzu eskuragarri. Autobusean goazela gure geltokira iritsiko gea. Azken geltokira. Ezpata laser bat duen bele txikitxo bat izango gea. Kaleak txuri beltzez tindatuta dituen herri huts batean gaude. Dena abandonatua da hola dirudi. Ofizina batera iritsiko gea, gure lantokira. Arima bat esleitu digute. Gure lehenengo atea zabaldu da. Atea pasa zienagai gara ondoren bosa hil eta arimarekin bueltatu behar gara lantokira. Hori da gure lana. Arima segalaria gea. Hildakoen arima jasotze ditugu. Simplea dirudi, zure lana inta lantokira bueltatu. Bino gertatuko litzateke lantokira bueltan ekarri berdezun arima hori lapurtu egiten badizute. Hori gertatuko zaigu bideojokoaren hasieran. Eta mundu arraro horretan gelituko gara entzerratuta. Por cierto, detaile garrantzitsua. Gure munduan hilezina gara. Bino lana egiten dugun mundu arraro honetan hil egin gaitezke. Eta zahartu egiten gara. Beraz ez dugu denbora galtzeko astirik. Bino zergatik lapurtu digute arima. Nola bueltatuko gara orain? Ea denai erantzun bat ematen jozuten. Aritz, uste dut beleak nire animalia gustukoenak bihurtu direla. Bazu gogoratzen zara Kainak etorri zenean, esan ziala ni hegazti bat izango banintz belea izango nintzatekela orduan, ni zer nahi, zure favoritoa nahi izan. Aritz, baina beleek intza hortamainako burmuina dute. Ni bezala. Eta bazenekin planetako izaki adimentsuenetariko bat dela. Ni bezala. Eta gai dira, erramintak eraiki eta erabiltzeko. Bai, hombre, zer dira orain, Doraemonan pasatzen ari zara, Aritz, ez baduzu nahi sinistu. Baina, kaleko jendari sinistuko zeinoke? Agian kaleko jendari pizkatxo gehiago bai, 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 ikusi nire txalentza, ikusiko ze. A ber. Kaixo. Gaurkoan galdera zorta batekin etorri nahi. Baina ez ditut erantzun zuzenik nahi. Gaurkoan erantzun okerrak soilik nahi ditut. Hau da, erantzun okerren jolasa. Bai, orduan dena, erantzun behar duzue okerra. Prest zaudete? Guazen! Zelan da zure izena? Martín, Iker, Juan Carlos, Aitor Gorrotxategi, Iñaki, Manuel. Bueno, ez dakigu benetan zelan dien, orduan igual... Non gaude? Marrokosen. Parisen. Non gaude? Orain Bilbon. Galizin. Galizin. Zeintzuk dira tortilla patata baten osagaiak? Gurpil bat, koilara bat, eta ezia. Potxatuta, ez da? Suave. Tortilla baten osagaiak. Arrautza. Arrautza badeko tortillak, ez da? Ze osagaideko albondigak egiteak. Arrautza. Igual bai, arrautza. Tortilla patata baten osagaiak. Gogoratu rezeta, ber. No. Zein da zetak taldeko abeslaria? Ed Sheeran. Zein planetan bizi gara? Saturno, Eguzkian. Zer egiten duzu egoizan esnatzen zaretenean? Etxea jaso. Hori da ez duela jasotzen. Moiakin egon. Eta gero? Gosaldu, no? Eta eskola da. Hori da ez duzula gozaltzen? Como? Zelan? Liatu gara. Bigarren aukera. Zer egiten duzu esnatzen zarenean? Moiakin egon, gosaldu, no? Eskola atera. Zuek eskolara etorri beti mesedez. Ane, belarra olatua aurten kalaskan hautsiko da. Marea biziak gogoko ditugu kalaska. Eta gu aleginduko gara, gure gonbidatua asko ez mareatzen. Bueno. Gaizto zabiltzazu, Jurre. Jokalari. Kalaskalari. Gonbidatu entzokoan gaude eta gaur gurekin... Bengo! Eta Julen! Ongi etorri eskerrik asko. Bengo 2008an ezagutu genuen, zure proiektua, hainbat abesti kaleratu zenituen. 2008an zure lehen diska ateratzen duen, Bizirik deitzen dena. Eta orain, urtebete geroago, zure bigarren diska eskuartean dugu.
Gure kasuan nik uste, genuen lasateko ez, eta nik uste naturalki atera dugun zerbait dela, kasu honetan belarra diska. Guretzako olatua da bizirikan egote hori, ez? Bizkat mugimenduan egote hori. Gainera badakigu, Julen izan dela, zure ekoizlea. Pentsatuta daukazue, hemendik aurrera ere bai, batera lan egiten jarraitzea. Igual zabaldu bera bat agian... Beak uste egiten bitarte ni oso gustora, no? De hecho, ez nahi sekula nahin gustora egon, así que... Badago abestirik hain intimoa dela esan duzuela, hau ezin datera... Kantaro. Bai, Esan dut, normalian historia errealak diela, bizkat apainduta dauden historia batzuk diela, eta bakarrikan izen abiztenak falta diela, ez? Eta albumeko azkenengo abestiak, izen eta bizena dauka, ziur. Esan daiteke norentzat dan? Edo esan daiteke lehen izkia? Berez egila da, izena dela, Julen izena hobeak, hemen ondoan dakatenak. Batzuen igual badaudelako batzuk, azten dutela alderete artistiko guztia eta juten dira garekan, fama bilatzea edo pizkat horregotea eta horregatik pizkat, Nik uste bakoitzak izen eta bizen ezberdinak jartzen diela, baina dala perfil antzeko pertsona hartzen dako. Eta uste duzu pertsona horrek badakiela beretzat dela? Bai, edo. Bueno, orain kalera joango gara, ze kaleko jendeak galdera bat daukazuen. Zein egin ez duen herrimarik onena? Zuta beren bat. Zuta betxon bat. Esango kanta batena, izen nola bueltatzen, herrimat triste bat, minio, esaten du, inorez da hilezkor, ospitaleko pasillotik barrena. Inorez delako hilezkor, ospitaleko pasillotik barrena. Nei gusta zaitena zugeatu ezkero abestiko bat dela hemen hau zugeatu ezkero. Hemen hau zugeatu ezkero. Ze tristia da. Julen, urrengo disko ingo dugu, alaia, tio, ez dela? Bai, dana rumbak. Bueno, badakigunez zuek biak irakasleak zaite. Kalean galdetu dugu ea zein den gazten irakaslerik gogokoen. Nire irakasle gogokoena Loren da, euskerako irakasleak, ze ne printzipioa jarraitzitu. Nire irakasle gogokoena ingeru da, gaztekin oso ongi konektatzen duta, edo zen arazon aurrean edo betiagola laguntzeko eta klase gaina oso ongi bateik. Nire irakasle gogokona da nagorez asko lagunzu. Matematikako mairezte honena standardioa lagunzian. Eta zuek irakasle gogorrak zarete? Edo zer uste duzu izaten dutela zuen ikasle zuetaz? Nizagun izun saiatzen galaz, bentsat ni empatia puntuatik hartzen gauza guztiak eta pizkat ikasle laguntzeko hau dela, ez? Beti ere uneko batian minio bai, nik uste saiatzen azela behai bai ulertzen eta pizkat behekin bai konexioi sortzen, zeiru itzen hau daudela egunero ez azpi ordu sartuta horkela batian eta ez dela erresa. Orduan guke bai lagundu berdi diagula ez, pizkat hoi dena aurrera eramaten eta erreferentatzuk izaten behentzako edo. Zebana, nik ere nahi dut bengo nire irakasle izatea. Jo Lazaren txanda iritsi da. Gaur ekarri dugu azterketa bat. Claro, azterketa bat, baina gurera, ezta? Gurera. Venga, guazen ikustera, ber zer dugu. Jo Lazaren unea iritsi da eta ikusten duzen bezala, puzgailu bat daukagu, globo bat eta galdera sorta bat. 3, 2, 1... Zenbat ikustaldi ditu Bengoren beste behin abestiak? Nun? YouTubeen! 75.000. Ez! 76, 7 Bai! Kalazkak guztira zenbat zaio egin ditu orain arte. 34. Gutxiago. 25. Gehiago. 26, 27, 27. Bai, 27 urrengoa! Bizkaiaren handeken zenbat pertsonak abitzen dira gehienez. 5.000. Gehiago. 6.000. Gehiago. 28, 26.000. Zenbatekoa da Elorriko biztanleria. 12.000. Gutxiago. 7.450. Ez, gehiago. Bueno, bagoaz, Bengo bat, Julen, 3, 2, 1. Zenbat urte izan barko lituzke Michael Jacksonik gaur egun? 100. Berago. 80. Gutxiago. 60. Gehiago. Eta bat, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bai. Belarra diskoan zenbat abesti daude? 7. Gehiago. 8. Batzi. Bai. Zenbat herrialde ditu Bernardo Atxagaren Obabako liburuak? 300. Gehiago. 450. Gutxigo. 420. Gutxigo. 410. Gutxigo. 401, 402. Zeba urbiltu ez da zuen beste. Asmatu dos, zan? 402. 402, asmatu dos. Finala, Bengo versus Anepe. Toma! Nola zaudete?
Bueno, urduri pixkat, egia esan. Urduri? Ni a tope, a tope. A tope? Bai. Denbora, zein urtetan estreinatu zen Cars bat filma? 2002, lau, osaitaz bizortzi. Txei, oso ondo. Bene City rigate pastak zenbat denbora behar du aldente egoteko? Zer, 30 minutu. Gitxiago? 15. Gitxiago? 8. Puntu 9. 10. 11. Oso ondo, urrengoa. Eta duela zenbat urte sortu zen Instagram? Duela 6 urte, 7, 8, 9, 10, 11, 12, oso ondo, eta azkena zenbat pisatzen du Obelisek bizkarrean daraman menirrak? 200 kilo. Bueno, bengo irabazle. Ze ondo. Amaitzure. Oso gusto, eskerrik asko. Onbidatzeagatik gango. Eta badakizue jarraitu Bengo eta Julen zaretan, musika berria entzungai plataforma Musika berria, belarra, guztietan. ja, plataforma guztietan. Eta gogoratu, Ane eta biok domeka hontan, igande hontan, Bilbon izango garela, Makursiko gabonetako festan. Eta datorren astean ikusten gara berriz. Aio, pelaio. Agur, agur.